akaso dagoeneko ikusiko zenituzten Sevillako irudiak, nola Atletikeko zalez bete den iria. Bengala gorriak iluntzetan, trainerua Guadalquivir ibaian, autotuneatuak, kantuak, txaloak, lololo, aurreskuak eta abar. Baina hori, beroketa baino ez da izan, bezperakoak. Gaur da Espainiako kopako finala eta antzera esnatu da iria, kantuan, begira. Atletik iria zaleen gunean ere hasi da final handirako festa. Gau sentimentu bat abil Sevilla osoan barrena. Gaur sentimentu bat dabil, tartzen du Euskal Herri dena. Goizetik borborka dago Sevilla eta egunak aurrera egin ahala giroa are gehiago berotzea espero da. Ea arratsaldea eta bereziki iluntzea nola doan.